Gaurkoan, osasuntsu eta pozikeko programa honetan, aurrerapenak egiten ditugunean, hauek nola ebaluatu eta aztertu, horri buruz arituko gara. Eta horretarako, Irati Ruiz, medikua dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati? Kaixo, tasa. Orduan, batzutan, gure osasunean aurrerapenak egiten ditugu, ohitura aldaketekin, baina gero nola ebaluatu ditzazkegu ez, nola aztertu? Eguneroko batekin edo zer egiten dugu? Bai, azkenean guk egin behar duguna bada helburu batzuk jarri eta helburu horiek betetzen diren ikustea, ez? Pixka bat ikusteko zein helburu betetzen ditugun eta betetzen ditugunak ospatu behar ditugu, ez? Eta refuerzo positibo bezala egiten duelako hori ospatzea, ez? Ez hori bakarrik norberari ere laguntzen dio bere erantzukizuna zein den ikusten, ez? Eta partizipeagoak egiten gaitu prozesu horretan, ez? Eta, orduan, hori ere igual laguntzen digu egokitzen, ez? Gure rutina edo itura guzti hori, ez? Eta, gimnasioan bezala, ez? Azten zara 0 pixuakin edo zure egokitzen du pixuarekin, gero entzen dizkiozu ez da 2 kilogramoko pesak, eta gero ez dakizun bat eta igual hasiera batean funtzionatzen zuena, gero ez du funtzionatzen, ez? Ez gure jarrak egokitu dira beste pixu batera, ez? Eta, ohituretan eta berdina gertatzen da? Bai, ez, azkenean guk jartzen ditugu helburu batzuk eta gutxinaka helburu horiek izan behar dira geroz eta handiagoak, ez? Eta hori, joan behar gara gutxinaka helburu horiek betetzen eta rutina hori hasieran betik hasi behar gara eta gero gutxinaka geroz eta gehiago egin. Eta nola ebaluatu dezakegu egiten dugun hori? Orain badaude kriston aplikazio pila bat, ez? Eta nola monitoriza dezakegu hori? Adibidez, smartwatcharekin ikusi ditzakegula pausoak, egiten ditugu metroak, palpitazioak ere badaude aplikazio asko, fitness aplikazioak, eta gero ere elikagaiadetik ere egiten ditugun aurrerapenak aplikazioetan ere sartu ditzakegu, ez? Egunean zenbat elikagai kontsumitzen ditugu, zenbat kaloria dauzkan, zenbat proteina, vitamina dena delakoa, ez kontsumitzen dugun. Eta horrek guztia laguntzen gaitu egiten ditugun aurrerapenak ikusten eta gure buruan, guri ere refuerzo hori egiten eta egiten ditugun aurrerapen guztiak ospatzen laguntzen dugu, ez? Prozesu hori ikusteak, batez ere. Gero, baita ere daude aplikazio batzuk ere, igual ez dira inbeste evoluzioa edo aztertzeko, baina bai zer jaten ari zaren ikusteko, ez batetan igual esaten duzuten, ezakit barazkiak, baina igual ez da berdina izozkailuan egon direnak edo ez. Orduan, badaude aplikazio batzuk aztertzen dituztenak marka edo elikagai bakoitza dituen bere komposizioa, ez? Komposizioa eta onak diren edo ez, edo zen puntutaraino edo... Hori da, gero ere elikagaiak pisatzea eta jan aurretik jakiteko zenbat jaten dugun denetarik eta hori garrantzitsua da registro hori nonbaiten edukitzea, ez? Ariketa fisikokoak ere oso garrantzitsua da ze egin duzun, gero ere ikusteko zenbat pisu adibidez altxatzen duzun edo zenbat egin duzun korrika egun batean, ikusteko zenbat egin behar duzun edo zein den zure helburua, helburu realistak beti, ez? Eta egiten dituzunean hori batez ere ospatu eta ikusteko zein den zure progresioa batez ere. Gero ere motivazioa mantentzeko, ez? Azkenean baita ere zu progresio bat ikusten badiguzu edo zakit zure osasunean indurtsuago, energia gehiagorekin sentitzen zarenean, ez? Zer batutan elikadura aldetik ere, dependez jaten dugun, nekatuta sentitzen gara, energia gabe, ez? Gauza horiek gertatzen ditugunean, ez? Azkenean funtsezkoa da gauza hauek ikustea, hori, esan duzun bezala motivazioa mantentzeko, ez? Eta ikusteko eta ospatzeko egiten ditugun aurrerapen guztiak batez ere. Eta inkluso ezakit, tarte bakoitzen izango da zerbait, ez? Baina igual zartzaroan izan daiteke. Orain ere biloarekin parkera joan daiteke edo biloa ezakit pesotan hartu, ez? Hala da. Eta oso garrantzitsua da lagun sare edo familia sare ona edukitzea ere, horrek ere motibatzen gaituelako horrelako aurrerapenak egitera, ez? Adibidez, egun batean ez duzu korrika egin nahi, baina lagun batek esate dizu, goazen korrika edo buelta bat ematera, eta horrek ere animatzen zaitu, ez? Hori, aktibo mantentzeko eta egin duzun aurrerapen hori mantentzeko batez ere. Mila esker Irati, horrekin geratuko gara. Plazer bat itxaso beti bezala. Eta hurrengora arte.
Funtzionamendu mentalaren hobekuntza. Estresa kudeatzea osasun mentala zaintzeko garrantzitsua da. Estresak, depresioa, antsietatea eta antolatutako gaitzak sor ditzake. Kudeaketa egokia ala nola estresaren ariketak, meditazio edo psikoterapiak personaren emozioak eta burmuineko funtzionamentua orekatzen ditu. Horrek ondorioz konzentrazioa, sormena eta egonkortasuna hobetzen ditu. Gorputz fisikoaren osasuna babestea. Estres kronikoak tensio altua, bihotzeko arazoak, irregularitate gastrointestinalak eta ahuldade immunologikoa eragin ditzake. Estresaren kudeaketa ala nola ariketa fisikoak, jarduera erlaxagarriak edo aromaterapiak hormona estresaren eragina murrizten laguntzen du eta gorputzaren osasuna babesten du. Harreman sozialak hobetzea. Estresak personen harremanak kaltetzea eragin dezake, nekea, iritzi konfrontazioa edo bai sozialaren urraketa ekarrita. Estresaren kudeaketa on batek personen elkarrizketa, laguntza eta ulermena sustatzen ditu eta harreman hobeak eta sendoagoak lortzen laguntzen du. Bizitza kalitatearen hobekuntza. Estresaren kudeaketa egokia bizitza kalitatea hobetzen du, personak buru argitasuna, autoestimoa eta emozioaren kontrola mantentzen duelarik. Bizitzako erronka kudeatzea, atseden egokia eta pozik egotzeko estrategia osasungarriak gehitzen ditu eta horrek ondorioz, personen ongi egotzea eta satisfazioa hobetzen ditu. Estresaren kudeaketa ezinbestekoa da osasun fisiko eta mentala egonkorra mantentzeko eta bizi kalitatea hobetzeko. Oraingoan, elikadura modernoaren mehatxu nagusienetako bati buruz hitz egin behar dut. Elikagai ultraprozesatuak eta gure osasunean duten eraginari buruz. Zer dira elikagai ultraprozesatuak eta nola bereizten dira elikagai freskoetatik? Bueno, elikagai ultraprozesatuak dira industria mailan prozesu ugari jasan dituzten produktuak. Non osagai naturalak gutxi eta gehigarri asko, azukreak eta gantz transak, koloratzaileak, konserbatzaileak, zapore artifizialak dituzten. Laborategietan garatuak izaten dira eta zaporea, testura eta iraunkortasuna mantentzeko aditibo ez osaturiko produktuak izaten dira. Adibide batzuk, opil industrialak, patata frijitu boltsak, gosaltzeko zereal azukredunak, edari azukretsuak eta aurrez prestaturiko platerak. Zein arrisku osasuntsu dituzte elikagai ultraprozesatuen kontsumo jarraituak? Bueno, ikerketek argi erakutsi dute haien kontsumo handiak osasun arazo larriak ekar ditzazkela. Obesitatea, bi motako diabetesa, kaloria asko, baina mantenugai gutxi dituztelako. Tentsio altua eta bihotzeko gaixotasuna, gatz eta gantz gehiegi dituztelako eta mota txarreko gantzak dituztelako. Minbizi arrisku handiagoa dute, batez ere gehigarri eta prozesamendu maila altuagatik, eta baita osasun mentalaren narridura, depresio eta antsietatearekin lotura izan dezaketelako. Nola murriztu daiteke elikagai ultraprozesatuen kontsumoa gure eguneroko dietan? Bueno, alde batetik, erosketa ohiturak aldatu behar ditugu, osagai gutxi dituzten elikagaiak hautatu behar ditugu eta etiketan fijatu behar gara, etiketetan. Etxeko sukaldaritza bultzatu behar dugu. Elikagai freskoekin, prestaturiko, plater simple eta nutritiboak egin behar ditugu. Azukre, gatz eta gantz gehigarrien kontrola izan behar dugu. Industriako produktuen ordez, fruta, frutu lehorrak, haziak, jogur naturalak aukeratu behar ditugu. Eta oso garrantzitsua, kontzientzia hartzea. Produktu bat azkar eta eroso izateak ez du esan nahi osasuntsua denik. Ariketa honekin hankak landuko ditugu. Pauso aurrera emango dugu, buelta
eta beste hankarekin berdina egingo dugu. Orain, landuko dugu mugikortasuna gure gorputzeko atal ezberdinetan, artikulazio ezberdinetan. Hasiko gara eskumuturrekin, bale? Orduan, elkartuko ditugu bi eskuak, esternoi ondoan jarri eta indarra barrura egiten mugimendu luzaketa egingo dugu. Mantendu behar dugu indar hau. Gero, elkartuta izan da, olatua egin dezakegu. Bat eta beste. Hola, minututxo bat edo 30 segundu. Hurrengo mugimendua beso osoaren mugimendua izanen da. Ukondoak naiz eta sorbaldak. Orduan, albo batera egingo dugu zirkuloak, albo batera eta bestera. Vale? Holako mugimenduak gure mugikortasuna hobetu dezakete. Bata eta bestea. Eta biak. Nahi baduzue, albo batera eta bestera. Saiatu etxean eta egin zuek bezain beste nahi dituzuen mugimenduak. Bakoitzak bere gorputza ezagutu behar du eta hau momentu bat da gure gorputza ezagutzeko. Egoten bat gara 30 segundu? Ba ongi. 20 segundu? Ere bai. Vale? Baina hori, margen horiek mantendu gutxi gora bera. Orain, sorbaldetako mugimendua egingo dugu. Hau, adibidez, orain, sorbaldetako mugimendua egingo dugu. Egiten ari ditugun ariketa hauek, ariketa txiki hauek, adibidez, pixka bat gorputza berotzeko balio zaigu. Edota, goizean goiz, gure gorputza mugiarazteko. Orduan, jarriko dugu taxi bezalako eskuak, atzera bota eta bularra zuzendu. Gorantza eta atzerantza. Vale, eskapulak erretrakzioa behar dute egin. Honaxe. Orain, eskuak zuzen jarrita, ere bai, atzera eta aurrerako mugimenduak egin ditzakegu. Daukagun arazo handi bat da, azukrea elikagai askotan dagoela, nahi baino gehiago, eta oso zaila dela hauek iditea. Kontu handia izan behar ditugula produktuak erosten ditugunean edo aukeratzen ditugunean, eta jakin behar dugula zeintzuk diren, ez obsesiboki, baina bai, segun ze produktuekin, zeintzuk diren azukrea zer den eta ze kantitatetan dagoen adierazten diguten tabla horietan, ez? Zergatik, sartzen ditugulako gorputzean bomba batzuk. Azkenean sartzen dugu azukre pila, daukagu dopaminazko igoera handi bat eta oso ongi sentitzen gara, baina hori gorputzak prozesatzen du eta orduan asko jaisten da kolpez eta oso gaizki sentiarazten gaitu, batean oso triste edo indarrik gabe sentitzen gara. Nola konpontzen dugu? Azukre gehiago jaten, hor ziklo batean sartzen gara eta horrek eragiten du gure bizimoduan, gure loan batez ere, eta bar, eta gainera elikagai mota horiek asko loditzen gaituzte, eta oso gaizki gainera oso modu, ez da modu proportzional batean, eta autoirudian eragiten digu, baina ezin dugu azukrea utzi, eta orduan oso gaizki sentitzen naiz, ezin dudalako konpondu nolabait, autoestiman eragina handia izanez, edukiz, ez? Txikitatik, saiatu behar gara ahalik eta azukre gutxien ematen gure txikiei, ez? Dependentzia hori
ez garatzeko edo ahalik eta gutxien garatzeko. Azkenean gure buruak oso azkar ikasten du, eta ikusten duenean zerbaitek energia handia ematen didala, beti eskatuko dit. Oso erraza delako zerbait jan azukrea duena eta energia lortzea. Azkenean heziketa kontu bat da, eta saiatu behar gara hori nolabait beste modu batez lortzen. Eta gainera askotan entzuten dugu albistetan edo nola azukre kontsumoa igo den eta txikien artean bere gorputzak askoz ere lodiagoak daude, diabetesak askoz ere goiztiarroak dira, edo askoz ere zabalduagoak daude. Arazo fisiko handiak sortzen dituela gainera, eta ez gara kontziente, eta heziketa kontu bat da, ez? Jakitea zer den azukrea, ze kantitatetan jaten aldugun, eta nola. Gero bizitzan ez eukitzeko ansia hori, denbora guztian ez, antsiedade hori azukrea bilatzearena, eta horrelako gauzetarako. Eta argi izan behar dugu ere bai, eragin handia daukala, ez? Gure gorputzean esan dugun moduan, eta azukre kantitate hori uzteko askotan laguntza behar dugula. Bapatean uzteak gorputzarentzat oso erasokorra dela. Jakin behar dugu adibidez nola utzi behar dugun, ze beste elikagaiekin sustituitu behar dugun, edo zeintzuk jan behar ditugun horren ordez, ez? Eta behar baldin badugu mediku baten laguntza edo nutrizionista baten laguntza eskatzea, bestela oso gaizki pasatzen delako. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.